azken saioa, goizeko azken saioa, bazkaltzera goaz, baina matematikak behar genituen ere, bai, kokatzeko. Matematikarako kompetentziak euskal kurrikulanaren begiradatik, Leire Etxeberriak lehen lehen aipatu bezala, azken gogoeta hori egingo digu. Eguerdion dan hori, eskerrik asko aukera gomotearren, da iratzek esan dabe moduan, leirenaz, da urrengoko minutudan balietu nahiko neban kontuan eukitzeko ikas egoerak egiterako orduan, euskal kultura zehar lerro bezala ere erabili daitekela. Hori horren inguruan hausnartzeko. Ez eta bereziki eta izenburuak aurreratzen duen moduan, euskal dimentzioa matematika ikuspuntuetik ere landu daitekela mai gaineratzeko. Bueno, hitzaldi hau bi zatitan banatuko dut, lehenengo zatian finkatuko naiz, lanean sortu zitegun hipotesia kokatuko dut, testuinguruan jarriko dut, eta hipotesi hori erantzuteko bildu genituen arrazoiak eta ondorioak azalduko ditut. Eta bigarren zatian, matematikarako kompetentziak euskal kurrikularen begiradatik lantzeko proposamen bat aurkeztuko dizuet. Lana kokatzeko hitzaldi hau Ainhoa Lataturen zuzendaritzapean egindako mastera mailerako lanean oinarritzen da. Bertan aztergai izan genuen dokumentua Heziberri 2020 izan bazen ere, uste dugu bertan plazaratzen den gogo eta interesgarria dela gaur hona ekartzeko, eta hortik hasiko gara, ez. Aipatutako dokumentua aztertzerakoan ikusten genuen beste kompetentzia batzuetarako zegoela garatuta euskal kurrikularen berezko edukien garapen bat, baina matematikarako kompetentzierako ez. Eta, hasi ginen aztertzen euskal kurrikularen sorreran eta argitaratutako dokumentuak, eta horietan ere identifikatzen genuen gabezi berbera, ez? Eta orduan zalantza natural bat sortzen zitzaigun. Zala, zergaitik, beste kompetentziatarako garatuta badago, zergaitik ez dagoen matematikarako garatuta. Eta nekin lotuta posible dan horrelako garapen bat egite. Hipotesi honetatik abiatuta, lehenengo gauza egin genuen zan, alik eta informazio gehien bildu, lehenengo galderari erantzuteko, ez? Zergaiti horre arrazoiak bildu, aztertu eta baloratzeko lana egin genuen. Egia da, aztertutako dokumentuetan ez genuela justifikazio horik edo lortu, egia da dokumenturen batean agertzen zala matematikaren unibertsaltasunarekin lotuta, justifikatuta, edo, igual ez dela inegokia matematikarako, baina ez genuen informazio askorik lortzen. Beraz, zalantza buruan geneukan, zaldeatetik ikusten genuen matematikaren unibertsaltasuna kontuan hartu da justifikatu daitekela nola, euskal dimentzio hori ezin dela landu, baina beste aldetik adibide batzuk okurretzen zitzaizkigun horrelako garapen bat egiteko. Beraz, posible den garatzeari erantzuteko egin genuena da pedagogian, matematikaren irakaskuntzan eta matematikaren edukietan adituak diren 9 pertsonei galdetu, ia haien iritziz posible ikusten zuten horrelako garapen bat egitea, eta zergaitik. 9 aditu horietatik batek esan zuen ezetz, eta beste 8 bai, ez? Horre elkarritan bildutako ideiak 4 multzotan banat bildu ditugu, hauek izango ziranak, ez? Lehenengoa matematikaren unibertsaltasuna, ez? Ez esan zuen aditu horrek, lehenengo hartu zidan, ez zuela euskal kurrikularen berezko edukien atala beste kompetentzien baitan ezagutzen, ez zuela egitasmo hau ezagutzen. Berentzako berria zala, baina hotzean pentsatuta ezin dela egin matematikaren unibertsaltasuna kontuan hartuta, ez? Matematika hizkuntza unibertsala dela, denok sortutakoa, denontzako berdina, edozein kultura eta gizarte taldeetan berdina dela, eta beraz, ez zuela ikusten matematikaren barruan posible denik horrelako zerbait egitea.
Argudio oneri beste aditu batzuek kontraargudio bidez erantzuten zuten, esaten egia dela matematikak unibertsala dela, baina hori ez denak batera ezina euskal kurrikulunarekin, ez? Esaten zutena da, orokorrean eduki guztiak unibertsalak direla, eta gakoa dela eduki horiek zelan lantzen ditugun, edo ze ikuspuntuetatik lantzen dugun, beraz, edozein irakasgai dela unibertsala, eta edozein irakasgaitik landu beharreko zerbait dala. Eta bereziki matematikan landu beharko zala. Ez, eta honekin bigarren ideia lotzen dut, ez? Irakasgai guztietan lantzeko aukera dagoela esaten zuten bigarren ideia batean, aditutako batek esaten zuena zen, zergaitik adibidez bai fizika eta kimikan edo teknologian, eta zergaitik ez matematikan, ez? Eta dokumentuan agertzen ziren ideia asko, teknologian agertzen ziren ideia asko adibidez, eramangarriak zirela matematikara, ezer gutxi aldatuta, beraz, egitea posible dela. Eta ideia honekin lotutako bigarren justifikazioa zen, lantzen ditugun arazo edo problema guztiak globalak direla, unibertsalera, eta gero guk zatitzen ditugula, eta irakasgai bakoitzetik arlo ezberdin bat lantzen dugula. Beraz, baietz posible dela matematikatik ere lanketa hori egitea, euskal dimentsio hori lantzea. Hirugarren ideia izango zen, matematika errealitatea ulertzeko tresna bat dela, eta hori uste dute guztiok gaudela ados, eta errealitatea ulertzeko tresna den heinean, gure inguru hurbila ulertzeko erabili beharko genuela, eta beraz, gure inguru hurbila Euskal Herria denez, euskal kurrikuluna hor euskal dimentsioa txertatzea beharrezkoa dela. Eta matematikako kompetentziak esaten duena da, izan behar garela gai zenbait fenomeno sozial eta aztertzeko, eta arazoak leku guztietan ez dira arazo berdinak, leku bakoitzean arazo batzuk bai globalak direla, baina leku ezberdinetan arazo ezberdinak daude, eta arazo berdinak begiratzeko bai ikuspuntu ezberdinak daude, beraz, esaten zutena zen, baiet, errealitatea ulertzeko tresna den heinean, posible dela garatzen. Eta azkenengo ideia edo adituak komentatu zidana izan zen, ikas materialetan jada euskal dimentsio hori txertatzen dela, ez? Adibideen bitartez eta euskararen erabilera teknikoaren bitartez. Jada lan hori egiten dela ikas materialetan, beraz, baietz garatzea posible dela eta garatzen dela. Hauek izan ziren gutxora bera azterketa horretatik atera genituen ideiak, eta hauetatik ateratako lehenengo ondorio izan zen, eta naiz eta gaur egun ere erabiltzen den matematikaren unibertsaltasuna edo abstraktasuna esateko ez daukala lekurik honetan, justifikatu zuten aditu hauek, baiet berez posible dela eta geratu beharko litzatekela, eta badagoela hori arrazoitzeko argudio nahiko. Eta ez hori bakarrik, irakasgai guztietan geratu beharko litzateken zerbait dela, eta horretarako uste dugu dekretuan jarrita egotea lehenengo pausua dela, ez? Aipatzen aditutako batek ez zuen honen berririk, beraz, lehenengo pausua dekretuan jartzea izango zala. Eta bigarrena, azkena parkatu, hirugarrena, dekretuan jasota egotea ez dela nahikoa bakarrik, eta gero hori gelaratzeko eta baliabideak behar ditugula, eta nahiko nuke momentu honetan horretan sakondu ez, eta azpimarratu daukagula aukera ikase egoeretan euskal kultura zeharlerro bezala lantzeko, eta baditugula zeharlerro horietan begirada zabaltzeko behar izana. Hau izan da gitxora bera, planteatu nahi neban lehenengo hausnarketa, ez? Egia da orain arte egindakoa oso baliagarria dela, baina uste dut
behar izan badagoela orain artekoa hausnartzeko, gainbegiratzeko eta osatzeko, ez? Eta ez bakarrikia matematikaren ikuspuntutik, baizik eta euskal kurikularen inguruan hitz egiten dugunean badagoela behar bat, ideiak hausnarketarako, adostasun baterako eta zabaltze baterako. Hau esan, lehenengo gogoeta, ez? Bigarren gogoeta izango zen, edo bigarren ekarpena da, esan dut, matematikaren ikuspegitik egin daitekeela, plantatzen genuen lanean, lehenengo proposamen bat egitea, ez? Eta hori izan zen, egin genuena. Horretarako, hasieran ez genekien oso ondo nondik hasi eta hartu genuen eredutzat beste kompetentzietan garatuta zegoena. Joan ginen ikusten eginda zegoena, sei irizpide nagusi identifikatu genituen hemen ikusten dozu esenak, eta gero irizpide bakoitzerako matematikaren adibideak bildu genituen, eta adibide horiek gero matematikako edukiekin lotu genituen. Jarraian ikusten dozuen diagrama honetan jarri dotez orain aipatutakoa, batzuk aipatuko ditut gainetik, ideia bat egin dezazuen, ez? Identifikatzen genuen irizpideetako bat zen natura eta ingurune bereizgarria, ez? Hemengo natura eta hemengo ingurune bereizgarria lantzeko aukera daukagula. Horretarako bi ideia proposatzen genituen, biak geometria eta neurria eduki multzoarekin lotutakoa. Lehenengoa izango zen zuhaitzen hostoak edo zuhaitzen formak identifikatzea geometria bitartez, edo analizatzea. Eta bigarrena adibidez, Bilboko Guggenheim Museoko arkitekturaren azterketa bat egitea, ez? Hemengo museoa famatua da, horren azterketa egitea, badaude digitalki erramintak hori egiteko. Bigarren olako irizpide identifikatzen genuen zan, asko errepikatzen zela hemengo enpresak eta hemengo ikerketa zentroak. Badaukagu hemen Bekam ikerketa zentroa eta bertako ikerketa lerroak ere aprobetxatu daitezke klasean ikase gogoetan txertatzeko. Matematikaren divulgazioari dagokionez, baloreak eta kritikotasuna landu daiteke matematikaren barruan ere, okurritzen zitzaizkigun adibidez emakundek urtero argitaratzen dituela datuak, grafikoak, txostenak, eta horren bitartez estatistika eta probabilitate inguruko gaia landu daiteke, baita kritikotasuna lantzen den bitarte. Gauza berdina Eustatek plazaratzen dituen ekonomiaren inguruko eta gizatearen inguruko datuekin. Eta sarean hainbat datu ezberdin aukeratu ditakegu, estatistika eta probabilitatea lantzeko beste balore batzuk lantzen diren bitartean. Eta ja azkenengo irizpidea aipatuko dut, kulturarekin lotura daukana, igual kultura tradizionalagoarekin lotuta, eta horren baitan 3 adibide aipatuko ditut, uste dut interesgarriak direnak, behintzat baloratzeko, ez? Lehenengoa izango zen euskal dantzekin lotutako bat, unibertsitateko bi irakaslek argitaratu zuten txosten bat, zelan landu zitekeen euskal dantzen posizioak kombinatoria bidez, ez? Eta egia da bertako edukiak landuta daudela unibertsitate mailarako, baina uste dut egokitu daitezkela DBH-erako eta polita izan daitekela hori klasean sartzeko. Bigarren ideia da, aditu batek lan elkartzen esan zidana, harri jasotzaileen probaen inguruan, ez? Bertan, harri jasotzaile probak hemen kirole ospetsu da, eta indar handia daukana da, eta gomendatzen zidana da, edo proposatzen zidana da, hor erabiltzen diren harri ezberdinak geometrikoki aztertzea. Ez, zer erraztasun ematen duen forma borobilak eukitzea, karratuak, eta bar, bueno. Eta azkena bertsolaritzarekin lotuko dut, Jone Uriak garatu zituen hainbat bideo, hainbat
bertso matematikako eduki asko lantzen, YouTubeen daude horiek, eta oso interesgarriak dira, uste dut, matematikako lege eta arauak gogoratzeko edo lantzeko interesgarria izan daitekeela, ez? Eta oso interesgarria da, eta nahiko ondo landuta daude eduki guztiak, osea, simpleki eta oso interesgarri daiteke. Bueno, hemen daude bilduta adibide batzuk, egia da, hemen aipatutako adibide asko gehiago landu barko zirala, ez? Eta proposamen hau osatzeko beharra dagoela, ez? Oso kontziente naiz Euskal Herriko adibide gehiago falta direla, hemen agertzen dena gainbegiatu beharko ziren, baloratu beharko ziren, egingarritasuna, zelan galeratu hori, ez? Baina, bueno, pizkat gure helburua zen, hausnarketa ekartzea ona, lehenengo eta behin, zergaitik ez dena egin, eta benetan behar izan ikusten dugun, beste zehar lerro batzuk zabaltzeko, eta hori dan matematikaren ikuspuntua, pizkat pentsatzeko, behar izana dagoen horretarako edo ez, eta bigarrena, gure iritziz badago eta egin behar da, eta lehen proposamen bat proposatzen dugu. Proposamen hau, helburua ez da, benetako proposamen bat, baizik eta hausnarketarako proposamen bat zan gehiago, ez? Eta gero, lehen aipatutako, ez? Proposamena egitea oso ondo dago, baina gero gelaratzerako orduan baliabideak eta behar ditugu, eta horretarako ikasi egoeretan ikuspuntu hau txertatzeko aukera badauka. Vale, eta hitzaldia bukatuko nahiko nuke mahai gaineratzen ikere adituekin elkarrizketa egin nuenean atera ziren bi gai nahiko berezio, ez? Lehenengoa izan zen, egia da nik aipatu ditudan eduki asko errealitatearekin lotzea errezagoa dela, ez estatistika eta probabilitatea edo geometria denok ikusten dugu igual errealitatearekin lotura gehiago daukala, baina segertatzen da matematikaren abstraktuagoak diren ideiekin, ez? Garatzen zidan eta adibide konkretu batekin lotzen zuen, ez? Zelan lotu alditugun polinomioak adibidez euskal dimentsioarekin, ez? Eta egia da lanean nik hausunala garatu, baina gaurko aurkezpenerako bai hasi nintzela begiratzen interneten aber zer aurkitu alzan, eta chat GPT-ri galdetuta. Eta buelta asko eman da, proposamen bat egiten zidan, ez? Euskera lantzeko polinomio, euskeraren berezitasunak polinomioen bitartez lantzeko. Nire galdera egin daiteke, edo egin behar da, derrigorrez olako abstrazio mailak lotu behar ditugu, ez? Karo, adituekin egiten nuenean konbertazioa zen, bai egin daiteke eta egin behar da, baina ze punturaino edo den egin behar da, ze neurriteraino. Vale. Eta bigarren eta azkenengo kontua aipatzeko, aditu batek bai esan zidala, euskal hitza erabiltzen dugunean askok tendentzia daukagula lotzeko euskararekin eta euskal kultura tradizionalarekin bakarrik. Eta hori da nire hasieran gertatu zitzaidana, eta ez eta erantzun zuen adituak ere hori uste dut hori zuela buruan, ez? Euskal hitza lotzen dugula kultura tradizionalarekin bakarrik. Eta uste dut behar izan bat dagoela zehazteko euskal hitzetik zer ulertzen dugun, eta euskal dimentzia zer ulertzen dugun, eta zer nahi dugun hori gela batean sartu. Bueno, da hau izan da dana, eskerrik asko aukera motearen, eskerrik asko, eskerrikak emaneko nintzen, bai, adituak lan honetan hartu eben aditu guztiei, eta zuei entzutearen, eskerrik asko eta onerin.